Edari latak zigilatzeko makinak gorputza ez du biratzen zigilatzeko prozesuan, seguruagoa eta produktu hauskor eta likidoetarako bereziki egokia dena. Makina osoko serbo kontrolak ekipamendua seguruago, egonkorrago eta adimentsuago egiten du. Latetan, aluminiozko latetan, plastikozko latetan eta paperezko latetan dago aplikagarria. Elikagaiak, edariak, Txinako medikuntza edariak, industria kimikoak eta abar ontziratzeko ekipamendua proposa da.